Kaixo egunon. Zein izango da euskararen egoera 2119garrenean? Euskararik entzungo alda Euskal Herriko kaleetan. Eta entzuten bada, ze euskara mota izango ote da? Gaurkoan, euskararen etorkizunaz hitz egingo dugu. Baina etorkizunaz hitz egiten hasi aurretik, euskarak azken milaka urteotan izan duen bilakaeraz hitz egingo dugu labur-labur. Horretarako, DeLoreanean sartu eta denboran zehar saltoka ibiliko gara. Hasteko, bagoaz 8.000 urte atzera, idatzi aurreko garaietara. Aintzin euskarara. Badirudi gaur egungo euskararen aurrekariak duela 8.000 urtetik mintzatu izan direla Pirinioen inguruan. Mendebaleko Europan sustrairik luzenak dituen hizkuntza da euskara. Oraingoz, hori da oinarri sendoena duen hipotesi zientifikoa. Beste hizkuntzen artean, aiderik aurkitu ez zaionez, uharte hizkuntza dugu euskara. Bagoaz lehenengo mendera. Euskararen lurraldea oraingoa baino zabalagoa zen. Iparraldean, Baionatik gora, ipar-ekialdean, Paue alderaino, ekialdean, Illardaraino, gaur egungo Lleida, hegoaldean, Nafarroako Erribera eta Errioxako iparralderaino, eta mendebaldean, Kantabriako ekialde eta Burgosko iparralderaino. Gaur egun, euskal jatorriko toponimo ugari daude Aragoiko eta Kataluniako iparraldean. Euskarazko lehen hitz idatziak garai hartakoak dira. Akitaniako hilerritan agertuak. 10. mendea. Euskarazko lehen esaldi idatziak izioki dugu eta guek aiutu ez dugu glosak dira. Susoko monasterioan gordeta daudenak, Donemiliaga kukulan, Errioxan bertan. Aimerik Pikauden Liber Santi Jakobi liburuan, euskarazko hitzak agertzen dira. Doneiakue bidea egiten zuten erromesentzako hiztegitxo gisa. Andrea, Andre Maria, Aragi, Arain, Ardun, Belaterra, Etxea, Elizera eta abar hitzekin. Eta noiz hasi zen euskararen atzeraldia? 1214-1219koa da agiritan agertzen den euskararen aurkako hizkuntzakeriari buruzko testigantzarik zaharrena. Euskara zen egunerokoan herritarrek hitz-jario bizian erabiltzen zuten hizkuntza sasoiardan Errioxako Ojakastro herrian, eta baita eskualde osoan ere. Herritarraietako asko eta asko euskaldun elebakarrak ziren. Baina epaiketetan euskaraz egiteko debekua ezarri zien Gaztelako merioak. Erregearen izenean, lurralde hartan, epaile lanak egiten zituenak. Epaiketetan euskaraz egitearena aitortua zeukaten eskubidea zela ikusarazi zioten merioari, alkateak eta Ojakastroko bizilagunek bat hartuta, erabakiarekin suminduta, haserrearen haserrez. Alkateak, Gaztelako merio nagusia zen Onmorial jaunari, zera frogatu zion. Lurralde hartako herritarrei, Ojakastroko foru edo legezarrak aitortu egiten ziela, euskaraz egiteko eskubidea. La Fazaina de Ojakastro du izena, herri usadio zarrean oinarri zuen epai historiko hark. Ojakastrokoa dugu, euskarak lurralde batean legez aitortutako ofizialtasunaren lehen testigantza. 1349 urtetik hasita, arabira, hebraiera eta euskara erabiltzea debekatu zieten Aragoiko koroaren mendean zegoen Oska hirian argitaratutako udalagindu eta ordenantzetan. Herriko azokan, pertsonen arteko saleosketetan artekaritza lana egiten zutenei. Eta garai hartako kristautasunaren hizkuntza zen aragoitar erromantzea erabiltzera derrigortu zituzten. Aldi hartan, artekariek pertsonen arteko saleosketak egiaztatzen zituzten, iruzurrik ez gertatzeko. Oska hiriko ordenantzetatik, denbora igaro ala, arabiraren eta hebraieraren debekua kendu bazuten ere, hizkuntzaileek lurralde hartatik desagertu egin zirelako, euskararen debekuak 300 urte iraun zuen, 17. mendera arte. 1778 eta 1780 urteetan hartutako erabakien bidez, Espainiako Carlos III erregeak imperioko eskola guztietan, baita Amerikakoetan ere, gaztelania derrigorrezko ezarri zuen eta gainontzeko hizkuntza guztiak erabiltzea debekatu eta zigortu egin zuen.
Hizkuntzakeriatik sustatutako bazterketa eta debeku hura horrela arrazoitu zuen Borboi etxeko errege glotofoboak, bere izenean argitara eman zuen aginduan. Behingoz, beste hizkuntza guztiak desagertzea lor dadin eta gaztelania bakarrik mintzo dadin. Hortik, euskarari bizkar eman zioten lehendabizikoak gizarte maila altuko herritarrak izan ziren. Eskolara joateko aukera handiena zutenak. Jakina den bezala, poliki-poliki eskolara joateko aukera gero eta zabalagoa gertatu zenean, 20. mendean orokortu zen aukera hori. Euskara orduan eta larrekoago bihurtu zen. Frantziako iraultzaren garaian, 1784 urtean, Frantzia osoko hizkuntza bakarra ezartzearen aldeko Bareg txostena gailendu zen. Errepublikaren beste muturrean, herri berri bat dago, naiz eta aspaldiko izan, artzainena eta itsasgizonena, sekula morroi eta maisu izan ez dena. Cesar Galian barrena ibili zenean, mendean hartu ezin izan zuena. Espainiak bere iraultzegin irentsi ez zuena. Eta gure despoten despotismoak mendean hartzea lortu ez zuena. Euskal Herriaz hitz egin nahi dut. Itsasoraino iristen diren mendebaldeko Pirineoen bukaeran dago. Hizkuntza ozen eta berezia dute, bere jatorriaren iturburu eta arbasoengandik oinordetzan jasoa. Baina apaizak dituzte, eta apaizek hizkuntza erabiltzen dute grina pizteko. Baina ez dakite frantses hizkuntza eta errepublikako legeen hizkuntza. Ikasi egin behar dute, izan ere, hizkuntza ezberdina duten arren eta apaizak dituzten arren, errepublikaren aldekoak dira. Ausardiaz defendatu baitute Bidasoan Barrena eta gure eskuadroietan. Jakobino iraultzaileek frantsesa estatu nazioaren hizkuntza bakar eta nagusi bihurtu nahi zuten garai hartan. Frantziako biztanen 11% besterik ez zuen hitz egiten Napoleonek ere ikasi beharra izan zuen hizkuntza. 28 milioi biztanletatik 3 baino gutxiagok egiten zuen frantsesez. Frantzia iraultzaile hartako 83 departamentuetatik 15etan bakarrik egiten zen frantsesez. Garai hartako realismo linguistikotik oso urrun zegoen Frantziaren luze zabalean iraultzaren agintetik ezarri zuten hizkuntza. Frantzian ere, iraultza handiaren ondoren, 19. mendean barrena, hainbat legeren bidez eskolako hizkuntza bakartzat ezarri zuten frantsesa. 1876an, foruak galdu zirenean, gaztelania ezarri zen hizkuntza bakar. Gerra galtzeak, herrigintzarako ahalmena, erabakimena eta ekimena galtzea ekarri zuen, eta hortik bere biziko kultura txikizioa etorri zen. Hondamendirik handiena Nafarroan gertatu zen. Izan ere, 7 urtez, 11. mendetik, herrigintzarako berezkoak zituen erakunde guztiak galdu zituen. Bereziki Gorteak eta Erresumako diputazioa. Hain zuzen ere, euskararen nafar gizartea egituratzen eta saretzen zuten erakunderik funtseskoena. Garai hartako Madrilgo El Imparcial egunkariak hauxe argitaratu zuen bere editorialean. Quitarles los fueros no es suficiente. Ahora tenemos que quitarles la lengua. Forua kentzea ez da nahikoa. Orain, hizkuntza kendu behar diegu. 1914an, lehen mundu gerra piztu zenean, Ipar Euskal Herriko baserriak, Lapurdi, Baxenafarre eta Zuberekoak, ustu egin ziren gazte jendez. 4 urte iraun zuen gerra luze eta odoltsu hartara joan ziren gazte euskaldunak, frantsestuta itzuli ziren lubakitatik. Frantziaren aldeko herritartasuna txikimenduz beterik. Borrokaren lehen lerroan ziren euskaldunan hitz, frantsesa ez jakiteagatik hil ziren. Aginduak ez ulertzeagatik. Kantuak dioen bezala, euskara baizik ez egiten haiek, morts pour la patrie. Armak hartzera aditutako euskaldun frankok, gerra latzartan euskara soilik jakitea, trabarako eta kalterako zutela iritzi zioten. Eta horregatik, frantsestu egin ziren. Frantziaren alde borrokatzeak, herritartasun lokarri sendoak sortu zituen euskaldunan hitzengan. Eskolak eta armadak funtsesko funtzioa izan zuten frantses nazioaren sorkuntzan. Nazio kontzientzia horren errotzean. Eta Euskal Herrian ere eragina izan zuten. Gerrek on guztia eraman eta txar guztia ekartzen dute. Hala, beste gerra batek ekarri zuen euskara Hego Euskal Herriko karriketatik. Dendetatik, aldizkarietatik, egunkaritatik, liburuetatik, irratitatik, disketatik, antzokitatik, elizetako pontetatik eta bizitza publikotik desagerrarazteko agindua. Baina batez ere, hitza mintzo bihurtzeko debekua eta zigorra ekarri zuen. Falangisten fusilen aurrean, zigortutako euskaldunekin, herri askotako hormak tiro zulatu eta odolez gorritu zituen erregimen frankistak ekarri zuen euskararen erabateko debeku eta jazarpena. 1928an, esate baterako. Aur jaio berriei euskarazko ponte izena jartzea debekatu zuen 40 urte iraun zuen Frankoren diktadurak. 1944an, berriz, idazki publiko guztietan debekatu zuen euskara, baita hildakoen hilobetan ere. Euskaraz jaio, bizi eta hiltzea debeku eta zigorra zen generalisimoren diktadura hartan. Baina euskararen galera inondik etorri bazen,
modernizazioak ekarretako lan egiteko moldearen aldaketatik etorri zen. Industrializazioak ordura arteko gizartearen antolaketa irauli egin baitzuen. Familia asko eta asko mendi-mendian belardiz inguratutako baserri etxe zabaletan bizitzetik, etxe hilarez osatutako kalezuloetara joan ziren bizitzera, izenik eta izanik gabeko etxe estuetara. Ke beltza zerien lantegien altzora. Industrializazioak euskararen lurraldea kolonizatu eta urbanizatu egin zuen. Hainbeste datu eman ondoren, zein da hizkuntza gutxituen etorkizuna? Badirudi gaur egun hitz egiten diren hizkuntzen 80% desagertu egingo dela 100 urte barrurako. Nahikoa da belaunaldi pare batek hizkuntza bat ez ikastea, berau desagertzeko. Beti bezala, errazagoa da gauzak desagertzea, sortze baino. Errazagoa gauzak desuestea, eraikitzea baino. Azter dezagun azken 3 hamarkadetako euskararen kaleko erabileraren datuak. Zera zioen 2017ko berri honek. Kaleko erabileraren neurketa aurkeztu du soziolinguistika klasterrak. Herritarren 12,6 entzun dituzte euskaraz Euskal Herriko kaletan. Duela 10 urte baino puntu bat gutxiago. Zenbat eta gazteago gehiago erabiltzen da euskara. Hala ere, adin talde guztietan ari da erabilera jaisten. Lehen aldiz, Gipuzkoan ere jaitsi da erabilera. Euskal Herria osotasunen hartuta, neurketak dio kalean hizketan entzun dituztenen 12,6 ari zirela euskaraz. 1997tik izandako portzentajerik txikiena da hori. Erdarak nagusi dira beraz. Kaleko hiztunen 76 gaztelania sumatu dituzte, 8 frantsesez eta 3 beste hizkuntza batzuetan. Izatez, Baionan eta Bilbon gaztelania eta frantsesa ez diren beste erdara batzuk erabiltzen dituzte euskara baino gehiago kalean. Gasteizen eta Iruñan, antzekoa da beste erdaren eta euskararen erabilera. Hau da, gero eta gehiago izan arren euskaraz hitz egiteko gaitasuna duten biztanleak beherantza doa erabilera portzentaian. Ez hori bakarrik. Baionan eta Bilbon, euskara baino gehiago entzuten dira, frantsesa edo gaztelera ez diren beste hizkuntza batzuk. Zer pentsa ematen du, ezta? Beno, eta teknologiak zer dakar hizkuntzen eremuan? Euskal Herritarrok bataz beste 5 ordu ematen ditugu interneten egunero. Egunean esna ematen ditugun orduen ia 130. Ordu horietatik, zenbat kontsumitzen ditugu euskaraz? Zein da interneten daukagun euskararen eskaintza? Nori zuzendua dago eskaintza hori? Alde batetik, mundu virtualean gero eta urriago da hizkuntza txikien erabilera. Grafiko honetan ikus dezakegunez, ingelesa da errege interneten, munduko biztanleen 6%aren 10 hizkuntza izanik. Twitterren bertan, 2017ko datuen arabera, Euskal Herriko txiolarien artean, 17%ak txiokatzen zuen euskaraz gutxienez bere txioen 175 edo gehiago. Zehazki, 2302 txiolari izan ziren. Ikusten dugunez, internetek lekuak kendu dio aintzinako herriko enparantza zenari, eta euskarak metro karratu gutxi ditu enparantza virtual horretan. Beno, egin dezagun zientzia fikzio pixka bat, eta joan gaitezen urte batzuk aurrera. Gaur egun, teknologiak ia edozein hizkuntzatan idatzitako testuak euskaratzeko aukera ematen digu. Beraz, urte gutxian, adibidez, YouTubera euskaraz grabatutako bideo bat igo ezkero, YouTubek automatikoki itzuliko du edozein hizkuntzetara guk esandakoa, gure audientzia biderkatuz. Gaur egun eskuz egin beharrekoa automatikoki eginez. Galdera bat, zer gertatuko litzateke mugikorrak desagertuko balira? Esan nahi dut, gaur egun mugikorrak gure gorputzaren zati bat gehiago dira. Eskuaren luzapena dira, jende askoren kasuan. Joan gaitezen 2040 urtera, eta mugikorrak gure gorputzen integratzen baditugu? Esan nahi dut, gure burmuina ordenagailu batera konetaturik egongo balitz? Mugikorrek eskaintzen diguten datu kopuru guzti hori, gure burmuinak momentuan prozesatuko luke. Hori horrela izan da, ez alginen gai izango munduko edozein hizkuntza momentuan ulertzeko. Egoera horrek ez aliguke emango ahobizi izateko aukera interneteko enperantzan edota kalean bertan. Ez alditu bihurtzen belarri prest mundu osoko internet kontsumitzaile eta biztanleak. Guk inongo esfortzurik egin gabe, gure hizkuntza edonork uler badezake, hizkuntza txikiek ere bere tokia izan dezakete mundu globalizatu horretan. Haleta guzti ere, Yuval Noah Harari historialari ezagunak bere azken liburuetan ohartarazten digu bioteknologia eta informatika uztarketak zelako aldaketak eragingo dituen gure organismotan. Eta zera dio, Homo sapiensa gaur egun ezagutzen dugun bezala desagertu egingo dela mende batean edo. Hau da, orain dela 50.000 bat urte, Neandertalak garaitu zituen Homo sapiensa desagertzeko bidean dagoela, egun ezagutzen dugun bezala gutxienez. Hasierako galdera bueltatuz, zein izango da euskararen egoera 2119. Urtean? Erantzun argirik ezin eman, baina argi dagoena zera da. Milaka urtean bizirik egon den hizkuntza galbidean egon daitekela, gure komunitate txiki honek beharrezko erabakiak hartzen ez baditu. Bitartean, Horra Patxisa zen blogean irakurritako esaldia. Gutariko bakoitzak anitz hizkuntza ukan ditzake. Euskarak
gu baizik ez gaitu. Gustuko izan baduzu bideoa, eman like, arpidetu eta elkarbanatu. Ondo izan eta agur.